Ez dute gaitasunik pentsatzen dutena eta batez ere sentitzen dutena islatzeko eta behar bezala azaltzeko, eta ez da esaten dutenaren eta egiten dutenaren arteko koherentziari eusteko ere. Horrelakoak omen dira 14 eta 25 urte bitarteko euskal gazteak, Euskal Herriko Unibertsitateak egin duen azterketaren arabera. Oraindik ere, maitasunaren rolak eta ereduak mantentzen dituzte. Guztiz legitimatuta dagoen indarkeria psikologikoaren kontrolaren bidez. Una juventud también que, digamos, tiene una adhesión clara al sistema democrático. Politika eta erlijioa ordea lehentasunen artean azken lekuetan kokatzen dituzte. Drogazaleak, violentoak, alferrak, arduragabeak, matxistak, despolitizatuak, egunkarietako gertaeren ataleko buru, telebistako tertulietan eztabaidagai eta instituzioen ikerketetan aztergai. Baina hori alda gazte izatea, horrelako alda euskal gazteria ere, edo gaztei iritzia eskatu altzaie sikiera. Abia puntua zein dan, ikusten genuen gaur egun gazterien inguruan eginda dagozen ikerketa edo hausnarketa ezberdinak helduak eginda dagozela, eta beti ere bai, inoiz izakola galdetzen gazteari zelan sentitzen daren gazte izatea. Disziplina ezberdinetako gazte batzuk, hausnarketa bateri eltzen dutzago, eta da gazte izatea zelan bizi dugu, zelan antolatzen gara, ze praktika daukagu, ze diskurso daukagu, eta horren inguruan ba, gogoeta bat zabaltzen dugu, eta hori da azken urtetarrizan egin dugu. Koldo Diaz eta Amaia Nicholson eta Gazteok Zer proiektuko kideak dira. IPS-en beka bati esker Euskal Herriko gazteriaren inguruan egindako gogoeta bat da. Gazteek sortua eta gazteak protagonista dituena. Gazte konprometitua gara, arduratzen gaitxu gaur egun gazteak zeagoera bizia be, eta guzti horrek eroan gaitxu, gago eta guzti horrek ba alideratzea aurrera eroatea. Eta horretik fijatu egin gara gazteria, euskal gazteriak zenolako praktika politiko eta zenolako taldetasun mota dituen aztertzera, ez? Batetik hasi ginen zerbait aldatzeko grin hori daukaten gazteak elkarrizketatzen, bestetik euren partaidetza politikoa edo alor kulturalera mugitzen dutenak, eta hirugarrenik ere aztertu egin genituen hiriarekin zerikusia zuten hainbat gazte eta hainbat praktika politiko. Pertsonak hautatzerako orduan esan adinen kontura, esan praktika horrek, praktikiak egiten da delako gazte pertsona hori. Bai lana, etxe bizitzi eta bai eskuntzia bera, ba igual zutabe moduan hori ez, ba igual gazte izabera hori definitzen edo markatzen da benak ez, baldintzatzen da benak izan bat. Ikerketa hauek heldu perspektibatik egiten baldin badira eta gainera instituzioetatik bideratzen baldin bada gazteon praktika politikoan identifikatze hau, oso zehatza da eure praktika politikaren inguruan daukaten ikuspegia, ez? Eta oso instituzionalizatua gainera. Beraz, euren definizio horietatik kanpo dagoen guztia eta praktika politiko guztia despolitizatua dira. Ba, orduan politikari beste zentzu bat ematen dugu eta gazteriera bat politikoa dela esan dezakegu, ez? Eta irakutsi benetan hemen badagoela gazteri konprometitu bat, badagoela estereotipo guzti horrea apurtzen dagoen gazte eredu bat, eta gainera irakutsi bai zelan antolatzen den eta ze hausnarketa dugun bere baitxan, ez? Ondoriotan zer esaten genuen, ez? Osa, batetik diskurtsoaren berakada bat eman dela eta praktikaren gorakada, ez? Beraz, gaztea gehien bat bihatzen duena da praktika, egite hori edo. Baina argi dagoena da, gazteari askan finean, ba, urbilekuak ikutzen dutzela, urbilekuak mugia erazten dutzela, eta ez dutzela diskurtso batek mugia erazten bai, baizik eta praktika batek mugia erazten dutzela bai, ekintziak eta eginak. Hau da, lehenengoz, ez, bera izortzen dutzu barrutik biharrexean bat. Osa, bai pertsonala lehenengo aspektu bat azetzeko, eta gero hori kolektibizatzerak orduan, ez da dela topatzen zauzerre talde itxi bat, bai? Baizik eta eskatzen da dela, ba, alde batetik bere bizi pertsonala, bere bizi proiektua bera intzat hartuko den kompromiso maila bat, lehuzua dana, eta sartu urtena eskertuko da bena, bai. Kanfinean gure ausmarketidana da, hemen gizarte hau, etengabe aldaketan doian einean, praktikak eta diskurtuak bai, etengabeko aldaketan dago, ez?